ahotsa.info. 25.a izango da urtengoa. Eta berezia da ere 2016, 1516, 500 urte direlako Fernando Falsarioa hiltzala, eta Nafar iparraldean zegoen Nafar erresumak erresuma berreskuratzeko saiakera handi bat egin zuen. Iruñan eta Nafarro beheran jendia altxa egin zan, gaztelaren dominioaren kontra. Altxa ziren gaina Beamondarrak eta Agramondarrak, bi frakzioak edo bi alderdiak altxa ziren Fernandoren kontra eta Kastilaren dominazioaren kontra. Eta izan zan, ofensiba bat egin zana iparraldetik, Bearnetik, eta haren buru, ofensioaren buru izan zan Pedro Nafarrokoa, edo Piarres Nafarrokoa. Pertsonai hau izan zan erabakigarria bai konkista garaian 1512an aurretik, zen berak saiatu zan, berak egin zuen saiakera negoziatzen, diplomazia buru berak eraman zuen, saiatu zan ekiditzen inbazioa, baina inbazioa hori gertatu zanean, Kastila sartu zanean, berak lagundu zien Margarita eta Joan Alberti iparraldeko bidea hartzen. Handik antolatu zuten berreskuratzeko saiakera garrantzitsuena esan dezakegu, baina lastima saiakera hori bertan bera geratu zen, batez ere suerte txarra izan zutelako, eta erronkari aldetik zetorren tropak eta itxota geratu ziren han barruan, elurra zela eta ezin pasaik gertatu ziren, ezin beste alderdietatik egiten ari ziren, saiakera egiten ari ziren, ezin izan zuten lagundu, eta laguntza hori gabe Bilalbaren ostearen pean geratu ziren, Pedro Piarres Nafarrokoa atxilotu egin zuten, lehendabizi Atienzara eraman zuten, eta Atienzan eskaini egin zioten Carlos Bosgarrenari, enperadoreari, men egin ezkero, bere nagusitasuna onartu ezkero, askatasuna eta ondasunak itzuliko zizkiotela. Piarres Nafarrokoa ordea etzegoen horretan, uko egin zion eta izbo horrekin erantzun zion Carlos Bosgarrenaren mezulariei. Simanka zen ziega ilun batean sartu zuten, eta kronikari espainola diote alako batean hilda agertu zala. Baina gehienak edo historialari gehienak aipatzen dute hilda, hil egin zutela. Urteroko martxa izaten da Getxetik Iruñarako bidean, eta hor badago gune nagusi bat, eta baita ere bereziki gogoratu nahi duguna, eta da Foruen plazan. Eta hor eguardi partean, eguardi kamabietan edo, egin nahi da bilgune bat Getxetik datorren martxa hartzeko. Garrantzia eman nahi diogu Foruen plazako bilgune horretara, ekintza horretara, bertan egongo diralako ekitaldi batzuk ere bai, eta da martxa berrartzeko momentu bat. Ahotsa.info.